Gaurko gonbidatua TikTokerra da eta gimnasia egiten du. Ez da beste munduko ezer gaur egun TikTokerra izan eta gimnasioan aritzea. Baina, 87 urte ditu, adi lagunak. Inaxik, 87 urte dauzka. Erraz asko esaten da, 87. Ia 2 minutu beharko genituzke, 87 arte iristeko. Inaxi, orain dela urte bete edo, hasi zen bere semearen laguntzarekin, sare sozialetara bideoak igotzen. Dagoeneko ia 80.000 jarraitzaile ditu TikToken. Ai ama, sare sozialetako bere bideoak ikusiko ditugu. Gimnasia pixkat egingo dugu berarekin sukaldean. Baita dantza ere. Eta hori guztiak eguneko errezeta prestatzen dugun bitartean. San Blas eguna denez, San Blas eguneko opilak egingo ditugu. Hoi bezala, bi geldigune egingo ditugu gaurko ibilbidean. Lehendabizikoan, goxart goxo denda bisitatuko dugu. San Blas opila da beraien berezitasuna eta nola egiten duten ikusteko, Elgetan duten pastelgintzako lantegira joango gara. Ondoren, Tolosako Miren arategira joango gara. Euskal Herriko hainbat lekutan txerria da gaur protagonista. Eta gaur txerriarekin egindako plater bat eskainiko digute. Txerriankak saltxan. Dantza, musika, ez dakit, alaitasuna seguru gaurko TikTokerak. Kaixo lagunak, eguerdion, hemen txegaude, Inaxi, bere semia Iñaki, eta Joseba, irunun artian zukaldatzeko prest, ezta? Bai. Goguak inatzaudete, bueno, koninatzeko? A ber, ze ateratzen dan. Bueno, gozo gintza ingo dugu gaurkuan, bale? Zer muzu, abila altzea gozo gintzan. Buen jaten igual hobeto. Bai. Bueno, nik uste tiruren artean oso ondo moldatuko gehala, eta eunduko San Blas opila ingo deu, erroskilak ebai, eta nola ez, ondo pasa, eta dantza pixkati ben berau, ere bai, ez da? Johan. Vale, Johan, oso ondo, guan txartela unak. Bueno, lagunak, eta bikote, garatuko izuet, nundik noa ibiliko gean hemen osagai asko daude, eta berzein bihar deu. Bueno, azteko eta behin, hemen ningo deu San Blas opilaren orea. Eta orea prestatzeko, hemen txedakau irina, legamia, azukria, hemen dakau anis esentzia, arrautzak, hemen dakau bi koipe mota. Bat, gurina, eta bestia manteka, txerri manteka, bale? Bi horiek urtuko ditugu, gainuntzekoak inaztuko ditugu, eta horringo dugu reposo nutzi, eta gehoi abain bai moztu, forma eman, eta labian bukatuko ditugu. Gateatzea ditugu nian, hemen dakau zuringuakin, eta azukre glasa, eta limoi pixkatekin ingo deu glasa real. San Blasai gainean jarte zaion txuri hori. Ba hoxe ingo deu, prestatuko deu, gainetik botako jo, eta txokolatia bai urtuko deu, sartuko deu, hola, kono txiki bat ingo deu, bageo, San Blas gainean idatzita jartzeko, bale? Hau dakau, aurrenengo errezeta. Eta hemen dakau, bigarrengoa, ingo ditugu baitare erroskila batzuk. Eta erroskilak iteko ere bai, orea, erraz, osagai guztiak naztu, kasu honetan, irina, gurina, legamia, azukria, esnia, esentzia pixkat, anixan are bai, eta botoko jo, gorringo bat, eta arrautza oso bat. Orea prestatuko deu, reposo nutziko deu, eta hauek desberdintasu dana, prejitu ingo ditugula. No? Erroskila yeah, beti bezala, yeah. Ba prejituta, eta batzuk pasatuko ditugu azukretan, eta beste batzuk txokolatik. Bueno, gozo salia galtzeate. Osondo, bai, bai. Bai? Ni bai. Zu bai, eh? Eta askotan jate aldezu gozua. Ke ba, oinez, pintzat, lehen hau bizkat bat jaten zian, baina oinez zian, maten txarra da. Ez? Ke ba. Hau, nola guak gimnazioan hasi zean, eta fuerte hon bertan, gimnaziako jendeak ez du, azukrazko jaten, eh? Ez dakizatita, baina. Ez dakizatita. Ez zian maten. Mekatziz lama. Bueno, nik gio emango zizia, ale, zu bat zaion. Gio. Osondo, osondo. Venga, bueno, bi bol hartuko deu. Zu zen musaritzea masak eta egiten da, etxien egiten aldituzu erroskilak eta olakuak. Ez. Ez? Bueno, ordu niñak igarriko deulanian.
Vale, hori egin berko bai, venga, ba. Ni lehen abiskat, eta bain batez. Zun nahiko indako izango, zea, eta bai, guen guri tokatzez aigu ditia. Bueno. Ikusmena dauka nahiko txikia eta nahiko arazo duzkago ikusmenarekin. Bueno, usaimena ona, ez da? Bai, hori bai. Bueno, a ber, goxu bat deatzez aigu. Polita ingo dugu bai, saiatuko gea, baina garrantzitsuna goxu egitea. Bueno, Iñaki, hemen dazkazu orduan, osagai guztiek, zuk berta botatzen joan, sekula banatu aldezu gorringo basuringo batetikan. Ez. Egia esan, ez, askotan ez. Vale, ba, bueno, nik banatuko ez, gaina betu gauzat ingo dugu. Hemen, nola, gero, glasantzako, zuringoa berdeun onena, eta hemen baten gorringoa, arrautza barkenduko dugu, eta ingo deuna da, horrutziko deu zuringoa, eta gorringoa zuri emango izut. Vale, hemen txola, betu errexe izatea, eh? Normalen inbier dana da, puskatu, eta gora behira euki. Eta, txapela gendu. Txapela gentzanean, zuringo erdila, bera. Bio, beste aldea pasatakoan, beste erdila. Eta honi eindakoan, betu eta hau, listoak hau, zuringoa gero glasa iteko, eta hau, ja, ez den beste zorro hori zikinduko. Honea gotako izu zuzenean, bale? Hori da, bai. Bale. Hoi zure kontu, venga, osagai dana bota, aurrena makila bat egin aztu, eta gero eskukin aztena hasi. Bueno. Osagai danak dena batera. Bai, bota dana. Bueno, pixkanakan amazu, bai, hori ere bai, bota keo. Nazu, igual makilakin berren, eskua sartu, eta eskuak inin, hobeto izatea eta. Bueno, ze, nolatan hasi zinean, Iñaki, sare sozialetan da, interneten da, olako historietan guain. Ba, honek, bustatzen zitzaion da, benik sentzion, bueno, probein beha dut, eta, bueno, engo dugu hori ere, eta hoina probein txea, eta guztu hain zitzaion. Eta guztu hain zitzaizun. Bai, ikundeak guztien hon guztu biltzen ziela, eta, bueno, aberban irala biltzen aizen, eta ala, alxe probatu gindun. Eta bain, oin segitzen dut. Beitu, Irina botaria pixka gehiago, baina honen erdila. Pixka tutzingo dugu. Oso lehorra alin badagoela, pixka gehiago berbau botako jo, bale? Oso ondo aizea. Bota behar dezun osagaia bain. Legamia, beste arrautza hau, eta honena esan dizuten bezala, esku sartu, esku zikindu, eta goxatu. Bale, bueno, eta hemen, jendek ez dakin nantzako, jakiteko, zehazki, zer da TikTok? Zer da, eh? Iñaki, zer da TikTok? Nun dira eta da TikTok hori? Ba, TikTok da sare sozial bat, ba, jende gehienak ezagutzen dute, ba, Facebook eta WhatsApp eta horrelakoak, eta TikTok da beste sare sozial bat, sare sozial txinatar bat, eta orain, bueno, bastante modan dago. Eta orain dela urte bete edo horrela zeginen, ba, bueno, bideoak eta jarri eta ikusi genuen arrakasta izan zuela eta animatu egin ginen. Eta hortxe jarraitzen dugu, bai. Ona, eta adibidez, zenbat bideo prepatzea dituzue? Adibidez, egunero jotzen dezue kontenidua ditzen hori, osea, mamila. Egunero jotzen zue, astian behin, hilabeten behin, igual udako sasoian gehiago, negun, onola moldatzen zen? Bai, udako sasoian gehiago, ze, bueno, eguraldiare hobea da, eta gero arbolak eta natura eta hori dena, ba, aprobetsatuz, ba, nahiko ondo moldatzen gehiago, guain egoan, ba, zailagoa da. Vale. Gozak egitea bai. Ados. Irudimena pixka bat zehatu behar dago. Vale. Eta bueno, nik ikusi zut, Iñaki, dantzan menditxon torrian, gimnasi joan zeharren, nola da, erromentu bai ematen. Bai, txitxutai bai. Bai, dantzat ezin txuten zati. Peratu nago, bi estertatek eta ezin dut ibili baino. Ezin dut zu? Ez, ezin dut. Gerri jain ondo moitu. Ez, dantza ezin dut. Dantza. Dantza ezin dut. Baina bestela gustatzen zat, eta bai, hola bitzen da, iskeka, piskeka. Eta ze gustatzen zaizu gehiago, gimnasioa jutia, dantzaitia, abestia, hoi danetan zein da gogokoena? Danak egin dituz. Danak egin dituz, bai, baina galdetzen dituz, eta ber, gehiagina zenekin goxatzen zut. Zenekin goxatu. Dana gustatzen zaio, gimnasioa gustatzen zaio, harik eta fizikoare bai, eta horre ere ondo moldatzen da. Dantza ere bai, bakarrik hori operatuta dago, bikadera gapututa dago, eta kosta egiten zaio, baina bueno, saiatzen da. Saiatzen da gauzak egiten. Ba, saoreatu, seguru. Bueno, hemen, ni haure hau de bai da erdez, ikusi zu, ez da, hartuko iringa jo, ez da? Bai, iringa... Bota dana bildurri gabe. Ez du, dana ondo kalkulatuta zen duk. Ba, dana pixatuta da, ozeak arrapatuko izu, zula zai bili. Haure botako domen organikoa, haure garbitzea, eta hemen txegarraitzen dugu. Bueno, eta nola izan zan, lehendabiziko bideoak ino, lehendabiziko lanakin jarrakasta etorri zan, edo pixkanaka junda historia? Na, pixkanaka, pixka bai, dana arraska da, ez da iztortzen, dana pixkanak iztortzen da hori. Asi eta, bai, burungan gehi xo, eta hori da, hola, hola, fentzan.
Bai. Eta zen bat bideo egin dituzu ella? Egun da, oh. Egun da, goita. Egun? Bai. Asko, asko. Ai, ama. Bai, asko da, asko da. Gero hor, izaten da, bueno, gauza interesante izaten da, birala izatea, bideo bat, birala egiten baldin bada, orduan arrakasta izaten da, eta jarraitzaile gehiago egiten dituzu, eta horrek, ba, animatu egiten zaitu, aurrea zaitzeko. Claro, claro. Eta adibidez, nun zin izan zan, buma, zin izan zan? Maiatzean, maiatzean izan zan. Maiatzean. Bai. Eta ze bideo berezien batekin, edo zeo zergatik izan zan, orzuek fenomeno harrapatu duzuen hundik noa, gupe beste dano erakusteko, gure nahi de barrakazte ukita. Bueno, TikTok bera dauke algoritmoak eta, bueno, asmatu genduen eta, bai, bideo horrek, ja, ezagunak egin zan, eta, ja, hortik aurrera, ba, jarraitzaile pilo bat egin genituen bai. Vale. Eta bueno, eta maiatzeko hortan eduki zenuten arrakasta hoita geho ja bideo ke joiteko gogua sartze zaizu holako bai, horre morala igotzego, ezta? Morala hondi ematen du eta animatu egiten zera. Ikusten baduzu ez dakola arrakastai, ba bueno, pizkat atzeatuko ginen, baina horrek asko animatu ginduen eta bueno, hortze aurre egin duen bai. Onda. Bueno, zemu bai. Zaizia horbeitu, guain, Inaxio. Da, kasu eskutan nahiko peauta, no? Bai. Artu eskutan, hau, bai, bai. Beitu, eh? Lasai. Hola. Oh, ideketa arrazo jata. Bai, bai. Zaiatu askatzen dana, pixkanaka. Oida, ni pixkat iringeio berba esu, badagat hemen ebai, eh? Ez, nik uste dut. Pixkat egin jokitzea beti. Hau nahiko izango dala. Baspare. Bueno, esan desun bezala, gero, gustatu izatzen, baina, en lendabiziko urratza, zergatik eman zenuten, nolatan eman zenuten, egia esan, haim, Bueno, egia esan, orain jari irtera asko ez dago editerik, COVID-arekin, eta, bueno, etxean demora asko pasatzen zen, eta, bueno, beraintzako, ona izango zen, negoa zen, oain dela urte bete hasi ginen, eta hortxe jarraitzen dugu, bai. Ona. Bueno, eta hemen orduan, zein da zenei ematei bultzatzen diona, Inaxi, o Iñaki, zein da gehiago esateguna, gehiago nahi dugu ino. Iñaki. Bera gustora espaldi zibiliko, ba, gu ere eskinen ibiliko, oza, sea, esan nahi dut, azken batean, berarentzako da ona. Da, kognitiboki ona da, lagun berriak egiten ditu. Ze gauza ona. Eta, bueno, ba, Iñaki ikusmena bajatu zitzaion asko, eta ez duten ez irakurri, ez telebista ikusi, eta ez errez. Ja, eta orduan, ba, hori zera sozialeke... Aktibo mantentzeko, ez da? Bai, hori da. Ze ona. Bueno, Inaxi, zu oso guztua zaude, ez da, historionekin. Daizte, Hollywood, ja, junbiarko zu hemen, bi pelikula magrabatzea, oze, Ez, ja, nahiko adina altua daukata, ez dituzte, Hollywood. Ello zuberotu, ez da? Honekin nahiko ez. Honekin nahiko. Bueno, ikuste zu hemen ere orea itxura erratzen nahi dala. Ikusi. Ingo deuna da, Irina, jendean esatu, ze zikina kasu Irinakin? Irina ez da zikina, Irina da jakiak, Baitu, dana garrapatu ditut, maia gara irbila da garrantzitsua dutia, gio dana garrapatzeko. Eta hemen txe, guain, beti bakizue, masa askok behar duten eta berezia dana, bere reposo ukitzia. Masa honik prestakat, hola, turulotxo bat prestatuko, Eta nik ere kanpo atea dezaket, bai. Bai, kanpo atea, azkenengo golpe eman, eta behitu, guain, hau, eta hau, gero bai, gero garrantzitsua izatea behitu, nahiko kolore antzekua daka, nahiko berdinak dira, bai, guain plastiko jartzi unian, zer marka bat inbiarteko jakiteko zein dan zein gero, Bestela naztu itegea eta. Bueno, hemen txegarriko dugu hau, esaten duen bezala, apiel, pasteleruak, azala jarriko jo, beak gero azala ez lehortzeko, Igual kompetentzia egingo dizu nik, ikusi indek eta ikusi eta ikasi azkarritek, Ona, Iñaki. Bueno, hemen, guain inbiar dugu pare bat gauza, beitu, hemen daik hau. Hau da, zugindako horia, eta honi inbiar dugu da erroskilak. Aha. Bueno, erroskilak inteko era desberdinak daude. Batzuk, inaldia. Luzatu hor, beitu, hemen dakat, ni San Blasan mosteko, hemen arito batzu dazkat, alko genuen, honekin luzatu, honekin moztu, borobila, gio honekin moztu, eta erroskila geldituko zen. Ez da, donutza bezala, erroskila. Gio, beste era bat dago, inalda, bolita bat itezu, gero, zulotxu egite jo berdilean, horrelaxe, eta, aztegea ahonditzen, ba, erroskila bat inarte. Eta hirugarrengoa da, hartzen deu, luxatu iten deu, ni uste klasikuena hau dala. Baserritan da, lekutan da, hau inerziatea. Zu ikusi zu sekula erroskilak iten, ez da? Ez. Ai, ama. Honekin probatuko dugu. Txoixuain,
Puntxak hartu, inbierdiena da gurutzatu esirikitzeko, eta ondo zanpatu, geho bertatik esirikitzeko. Ba, bese dia, iru erak itia. Nik usten dut, txorixokin da geho lotzia honena, ez da? Bale, bai. Bale, ba, oi, zuen kontu, hemen txe, bat jarriko edoitu. Labea sartzeko, hau, zikinen da hola, eta hemen, hau, zuen txako, hemen txe, erroskilakin, eta hemen txe, jun jartzen. Piskat handi joak ingo ditugu, eh? Hau, mostra basan. Baina, pixkat handi xioak horra, bale? Venga, hau, zuen kontu, eta ni xamblas egiten hasiko naiz. Bueno, eta kontatu aldi berian, Inaxi, nola hasi zinan gimnasia egiten, hainbeste urtekin? Bueno, a ber, gutxi xamarri biltzen itzen, da, hoi mejor hain behar da, honek esaten zau, mejor hain behar da, gimnasia hain behar da, eta aloxia zen itzen. Eta hola txasi zinan? A ber, mejoratzen zan da, bueno, pixka mejorat da, baina. Mejoratu altzea pixka torto, bale. Bat, bai, beste aztea gutxixo, beste gutxixo dakot, baina, bueno, horre biltzen ez. Bai, ikusi genuen negoaz etorrela, urria zan, 2018, eta pentsatu genduen, ba, gimnazioa joatea, eta jolin, ba, pentsatzazu, 84 urte, eta gimnazioa joatea, izugarrizko... Eharra kasta, ez da? Bai, ondia, bai. Eta adibidez, gimnasiako gauzak zein da gehien gustatzen zaizu naitia? Dana. Dana gustatzen zaizu? Dana gustatzen zaizu? Edo zerbait badago, hau gutxi naetik gaur, eh? Edo... Bueno, amar bat ola bauzka eta biltzen ezin egitea, eta dana. Dana emoti duzu. Baina amar horietatik bat izango astunen naite zaizuna, ez da? Arrauna gustatzen zaizu. Arrauna gustatzen zaizu, eh? Bai, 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 bai. Eta gehore bai ikusi zan dizunik, arraunian, gero beste aparato batzukin horrela de bai. Baita. Giozi. Erresa da, bre. Ua, erresa da, bre. Bai, bai, bai. Vale. Eta, zenbat, a ber, nolako zaiba, esatezu, amar gauza itituzu, bakoitzetik zenbat tira da itezu. Pasa zan gehiago, eta zan gutxixio. Zaiatzen gara, indarrezko ariketak egitea. Indarrezkoa gainea? Bai, ikerketa guztiak esaten dute, errantzitzua dela, giharrea ez galtzea, adinen... Teko pixukine bai itxen dut, pixukine. Giharra konservatzea dela, garrantzitzuena. Eta orduan, kardio etxean egiten dugu, paseatzen eta bizikleta estatikoarekin eta gimnasian gehiago lantzen dugu hori. Pesak eta altzatu eta hori dena. Autentikoa zeate, autentikoak, eh? Zinik esango tezun, 84 urtein gimnasian hasi bertzina da. Pentsaure, ez da? Bueno, baina zeginen da, baina, bueno, joni behar dut eta joni txekia. Basu, imaginatu, gimnazioa joten zea lehenengo unean danak neska eta mutila danak giarretzuak, eta guan, hola ize, ez ginek joan nuen jarri, eta, bueno, lehenengo aukeratu genuen biziketa estetikoan ibiltzea, ze hori etxean, ez dut bagen duken, eta gero poliki. Eta guzteko jendea, ibasen euketela fundamentua, ez da? Hori, etxela. Bale, bale. Eta gero poliki, ba, joan ginen, ba, gauza berriak ikasten, eta horrela ize. Ona. Bueno, eta gio, hori zeiten dezu, zuen kontu, honi pentsaten dut entrena hori fiziko bada hola esaten dizula, harik eta nundi noa ibili edo? Ez, gure kontu. Zuen kontu bitu esaten, lasai, pero guain bukaer aldea bai, ja hartu dugu persona bat, ja hariketak espezifikoak egiteko, baino lehenengotik ez gure kontu guk ez genekien ezer eta han egiltzen ginean. Bueno, hori nire aita gara askotan esateko, zuak askotan ikusten dugu igual, adeku, bakizu, ba, alto hori bai gotzen da, xarren, ba, bisiletan gora eta esateko. Bueno, eldu da behan nian, inbiardia ariketak mantentzeko, ez da? Ez puzkatzeko, ez da? Mantentzeko, ez da? Ondo mantendu, iarrak eta esaten zuen bezala berdin mantendu, eta baino lasa ibili, ez da? Bai, hori da. Bai, nik persona danak animatuko nituzke ariketa fiziko egitea, Bueno, esa era badago erderaz, ez? Zapatilla gehiago eta pastilla gutxiago. Bai, hau batxe esan zuen gila. Zugarrizko onura dauzka, bai kognitibo aldetik eta bai fiziko aldetik, baita. Ze ona. Bueno, bagoaz pixkanaka, ez da? Bale, erroskila horiek, behitu, eh? Inbiardia behitu hau fino, behitu, eh? Pixkat hartu. Findula zai. Biztela, potxolo gelditzen maia gio, pixak horriña gelditzen. Hola, gehatu jodu, pixitu. Findu bildure gabe, bale, Iñaki? Hori da, esku batekin bilako hartu, eta gero, hartzen dugu horrela, zan dezela hemen lasito batin, esero itzeko, eta hemen itxi. Bale, horrela xe. Bai, joz, venga. Garbi da hona da, hemen garbi utzi duna da guri Inaxik danok, adinak ez dakala zer ikusik zoze berri egiten hasi nahi badeu, ez da? Beti da hola azteko momentu, ez da? Edozen garai da hona, hor, bueno,
adibidez, ba, ben adin batez gero, ba, etzerala gauza berriak probatzeko, gauza berriak egiteko, eta hori pixka bat apurtu beharra dago, ez? Edo zein momentu da ona gauzak egiteko. Hori da, bakoitza, bere neurrian, baina bai. Inoiz ez da behandu, ez da? Hori da, bai. Hombre, etxea ziko guain zea, sortzi milako mendilak iotzen, baino mantendu inbiarra, eta zure asko gustatu zaitu hori, eh? Pastilla gutxio eta zapatilla gehiago. Eharra, eh? Bueno. Bai, ikerketa guztiak hori izaten dute, ez? Izugarrizko onura dauzkala ariketa fizikoan. Ta, batez ere, bueno, indarrezko ariketak etxean egintak izun gauzak. Igual, adibidez, urboteia bat hartu eta altzatu eta horrelako gauzak. Claro. Edo zintarekin, zinta bat hartu. Eta, gomatxo bat hartu eta zozein. Bai. Bai, edo txeko eskalera jetxita ego, baina ez, bai. Azten zorian beti, eta beti trampita egiten, ez da, nasa ibiltzeko. Hori da, bai. Eta leno inasi esan dezu, gozua gutxi emate izuela, bai. Geota gutxi jo. Bai, bai, zein da zure elikaduraz, dieta bereziak ere bain te aldituzu gimnasia jute zanetikan? Ez. Diferentik, ez. Ze gustatzen zu, a ber, zuko esnatze zea goizien, da ze gozaltzen zu. Jaten dugu intxaurra asko, gai momentuan. Bai. Intxaurra asko jaten dugu. Eta gero, ba, bueno, fruta, verdura, eta... Barazki asko, bai. Bai, baita. Karbohidratua gutxi, saiatzen ez karbohidratu gutxi ematen, patata, arroza eta horrelako gauzak. Bai, bat ere ez. Ogia eta nahiko gutxi. Ogi ere, ba, behar negin duko etxean, interrogala gaitzen dutu gure, arekin. Beste ez dut ematen. Ez, eh? Bueno, erabiltzen dugu, dexente, garrantzu irinaz. Ba, txitsiro irina, no? Bai. Ona. Lizerik eta hobiak eukitzeko, edo... Bai, proteinak hobea direla esaten dute eta... Eta horrexegatik gano, bale. Bueno, hemen, olilloa berotu zaigu, nik usten dut. Zer, honek ez du ber olillo oso oso fuertia. Bakarrik, bakizu ezegertatzean oso olio fuertia niten baitu, kanpotik beltza gartzen dira, eta erroskila barrotik gordina gerditzea. Orduan ingo deuna da pixka zua jetxi, eta erroskila hauek botatzen jungo geha. Bueno, eta, ba, noa. Venga, behitu, esan bezala, ja. Purpuri-puri handa bau. Ingo dugu alde batetik eta bestetik. Bani, joa. Oso, ondo. Zugindako altzinean, erroskilak. Aurra horren goguna? Bai, erroskilak ez nituen sekula egin. Vale. Eskuretzen behin ez tegin da. Zeite zen una, de? Zuk zenbat... Zein da zuen etxeko... Ogeien itezen una, adibes, gozokiak eta zeite zen uten. Pastelen bat edo arroz esniak eta olakoak edo... Arroz esniak bai. Arroz esniak bai. Pastelik ez. Etxeretzen pastelik egin. Pastelik ez, eh? Ez, arroz kolezkia eta hori bai pinoa. Eta ez, takiteo arroz kolezkia. Natilla bai, mamilla eta olakoak. Eta hori gori bai. Flana e bai, pentsatzen dut, ez da? Baita. Baina gauza horiek gaur egun gutxi jate dituzu. Batez. Ikatxin lan behar. Bueno. Eta bueno, hemen dikana atea, baldakazu de urrengo bideoen bat edo zerbait prestatuta, zer ikusiko de urrengo zerbait berezi egiten? Ez dago, hendio lego. Egia zan oain, egia zan negua da, eske kanpoan, bideo honenak kanpoan izaten dira eta... Claro, zui guztan zaitu paisaiakin, belarrakin, osea, gure parajekeak utzi jentiai, aizate goierriko parajek hemen... Bai. Bueno, jarraitzaien, zan benduen Euskal Herri guzti, baina zuek mundu handazka, zuek jarraitzaileak ez da? Bai, danak egutxe dauzkute, zengo dugu. Mexikarra dira gehienak. Mexikarra dira gehienak? Bai. Vale, ze, ona. Bueno, han biztanle asko dira baita eta, bueno. Bai, no? Ona. Harridura sortzen dira pixka bat, hori, paisaiak eta... Gustatzen zaile hori gure parajiak eta... Bai, hori da. Vale. Eta horra adibidez, ze hor komentaiuak eta ongo ja, eta erantzunin bihar da, eta hori dena... Inaki zu kudeatzen duzu edo... Bai, nik kudeatzen duz, amak ez du ikusten, eta badun saiatzen daiz nik kudeatzen, bai. Bai, pentsatzen nu, baina ez dakit igual, bideo danak eta zu grabatzen duzu, zuk editatzen dituzu eta zuk prestatzen duzu, edo egiten duzu beste norbaitekin, bai. Ez, dana zeuk, eh? Hau, fustu xamara jutzen naiz, guk baita adin badaukagu eta... Hor... Alde zuen neurri janin, ez da? Bai, hori da, bai. Bueno, hemen txegeldituko gara, erroskilak, ikusi ez zuen hola da, kolori hartu eta hemen ja puskatzen bezala, aztea hori da barrora iritsi zaioa berua, hori da momentua, buelta mateko, ingoitugu erroskilak, itxoingo deu, gure San Blaso pila labetik ateatzia, eta bitartian jungo gea, miren arategira, ikusiko zuen, zeleku txukuna, eta zenba gauza, iteituen, guazen bertara.
Kaixo Joseba, eguardion, Mire naiz, eta hemen gaude Tolosan. Gaurkoan, Miren arategia aurkeztuko dizuet. Duela 24 urte, iriki gendun, arategi bat, honen aldein txiki-txikia zen, konturo ginen zerbait gehiago sartu behar gendula, eta hasi ginen pixkanaka, pues, sukaldeko gauzak gehixo lantzen. Hortaz aparte, ordutegia ere aldatu gendun, zeren oain egiten du jarraian, goizeko 8:30-tik iluntzeko 8:30-ra. Hemen dazkaudena fritok, denak hemengo esnekin egina eta bertako gauzakin. Eta gero ja, pues, janari prestatuekin hasi ginen baita, eta mota guztietako hamburgesak. Oilaskonak, espinakanak, zanahorianak, kalabazinanak, txekorranak, eta hamburgesa txiki-txiki, espezie pixka batekin. Eta baita ere, ide dituguna da, etxeko pizza. Eta sartu ginen, txerriakin. Txerriakin gaina, aurten lortu du txapela, lehendabizik urte aurkezten ginela, eta txapela gine txatoro ginen. Orain, sukaldera joango gea, eta erakutsiko dizuet, nola txerriankak prestatzen ditzion bi eratara. Gaurko txerriankak prestatzeko, gure osagaiak hauetxek izango dira. Txerriankak hemen, freskok, egosingo ditugu, eta gero, albardatzeko arrautza, irina, gatza eta brikoja. Txerriankak die hemen 40 lesmez txerrianak eta arrautzak zizurgiko araburu oilotegikoak. Bertako produktuekin saiatzen gea beti egiten. Lehenengo pauso izango da hemen dazkagu txerrianka fresko eta ingo ditugura da uretara bota egosten. Zapatuta jarriko dugu. Eta utziko ditugu 40 minutola egosten ondo. Txerriankak egose bitartean esango dizue pues zergatik hasi ginen horrela jartzen, zergatik esate zidaten batzuk, ba jo, txerrianka oso goxoa da, baina jateko garaian pues ez da atsegina gelditzen, porque ezurra pegatu iten da dana. Eta orduan esagen duen, ba, egun batean probengo deu, ezurra kendu eta pintxo berezi batzuk aterako ditu. Oso goxoa gelditzen da, baina jan erresa. Txerriankak egosi diraia, orduan hauei hasiko gehiago guain, ezurra kentzen. Txerrianka prestatzen hasi ginen, zeren eta txerri askokin gabiltze, zeren eta txistorra lehiak eta ere irabazi genduen. Txapela horrek ekarri digu, ba, urte beteko lanaren poza bat, baina baita ere ba, lan gehiago, eta hauekin behar dana da pazientzi asko, txerriankak ikusten dut zuen bezala ezurra kenduta den apartatzen honek bere lana du. Mami honekin, in behar dana da, filman ingo deu bildu. Eta utziko deu, ordu erdi bat edo hola, ondo oztu deila, kompakto gelditzeko. Hemen daukago guain, ordu betetxo bat ondo oztu ondoren, gelditzen den bezala, eta gu. Ingo deguna da, xerratan moztu. Eta hauekin ingo ditugu pusketa txikik krepakin jartzeko. Oin ja dena prez dakeu, eta hasiko gea krepak lehendabizi egiten. Zatikan hauek ingo ditugu albardatu. Prez dazkagu, beraz olio berotutakon ingo ditugu frakitu. Aber, Joseba, hemen gure txerriankak bi eratara prestatuak. Guk daztatuko ditugu, gaur zuk nahi duzunean daztatzera pasa, hemen Miren arategia, Tolosara. Ondo izan eta urrun arte. Ai, ama, Miren, oida txerriankak saltzan, ez egoxuak, eh? Oh, olako... Segoxuak bai, bai, holako gauzak prestatzea dituzue. Ke ba. Oie. Berari asko gustatzen zaio txerriankak eta lehenago asko. Bai, bai. Xamurrak eta gelatinagin eta, gauza ona. Oso bai. Bai, erra, erra. Bueno, hau ere, ia intzaizkiu, Beitu, Itxura erra. Bueno, inbiar deuna da, guain, beitu. Txurilla prestatu bihar deu. Hemen daskatago kirikitut, eta ingoet itxali. Konbeni zaigu epelak mantentzia. Zergatikan, txurilla ematen deunean, txurilla nahiko gorra egotea. Eta opilan beruak lixo lagatzeu. Orduan, komeni zaigu epela gotia, hauek pasako ditugu azukretikan eta hauek txokolatetik, baina bueno, txokolatia urtutzen jungo naiz hemen.
eta aldi berian zuringuana prestatzen joan behar naiz. Ze jartzen duzu, txokolate purua edo? Purua. Hai. Bueno, hau da, 70%-kua. Uh-huh. Bai, 70. Zu txokolate sali altzea? Ez gehiegi. Ez gehiegi? Ni ez. Ez? Ni bai, mi txokolate salia naiz bai. Bueno, hauekin behar dituna, behitu. Bestiak atea ditut, lehenokoak dira, eta komenio zaigu hauek lehortzia txokolatetik pasatzeko. Baina hauek aldiz, hauek lehortzen badia, gio, azukretan pasata etzailo gelditzen. Orduan, hauek hartuko zu, azuzuk, inaki, torri, pasako zu alde batetik, pasako zu bestetikan, eta platertxo batea ateko dituzu, bale? Orduan, nik emango izut, hau hemen jarriko zu. Eskuarekin baita, bai. Kontuz bero daude, eh? Hemen txelakazu, hoi da, azukretik pasa, bertan jarri. Hama, zu hemen txelako izut. Bi sardeskak, bertatik ateko. Bi sibili bestela koipe gehiagik jartzi zaile, eh? Bale? Bale. Bale, hau ondo, eta ni zuringoak inaziko naiz. Eta txokolatea pipipi indigu hemen, huelta pare bat, eta beste berroi segundu. Bueno, Inasi, eta zu bestela, zukaldari hona zea? Bueno, pixkat, bai. Azko bai. Inber, badakit, bai. Lan asko inbiarri izan dezula, eta beste etxetan zukaldatuta, garbituta, kontatu pixka zure bizitzako bai. Ibilbidea. Bai, asko inden, eko nire. La urtena honitzen etxe baten eskamieta, bueno, albentan altan eta ino. Zu goierrikoa zea, ez da? Ni goierrikoa nahiz, bai. Nungo, itxasokoa, esan ez daste? Itxasoko, bai. Vale. Alto-altokoa. Alto-altokoa, bale. Bai, bai. Eta, jun behar izan zinean esan zenun, osea, hiri burura, ia lan egitea, ez da? Bai. Bale. Eta, la urtean ion zinean, bai. Eta gio? Gero etxe etorri nintzen. Gero etxea gueltatu zinean. Gio berriz nintzen etorri nintzen. Eta gero ia segurara joan zan, eta han ezkontu zan, bai. Eta seguran, gizona autopatu zen duen. Bai. Zenbat aldiz eskatu behar izan zizun dantza ateatzeko, aurrenengoan, atea zinean, okosta zitzaioan. Gu beti ez detan duen eskak aurrena, gau mutile gero, zentzien. Bai, eh? Bai. Baina zenba mutile guiko zen dituen osuri dantzak eskatzen. Eh? Bueno. Plaza guztitan. Bai, bai. Orduan dana pekatu zan eta... Dana pekatu zan, kontu zin berri izan zian gauza eta... Dantza suelten berri izan zian. Dantza suelten berri izan zian. Ez kendu motik itxen, ba... Pekatuta batez? Ez que ba, batez. Ez zion itxik. Pekatu zan, da, konfesua imergen duen da. Ez zion apizte konfesuztik. Eta noiz bai tokatu altzaizu konfetzatzia dantza gertu egin dezula. Ez? Ai, ama. Eharrak eta bi, eh? Eharrak eta bi. Ez zion. Urduna paisa gintzen zuen dana eta guka paisa ermeten gintzen. Dana kontatu behar, bai, eh? Orduko gizartea eta horrengo gizarteak ez dauka, zer ikusierik, zorionez. Hori da, oso diferentea zan. Zorionez. Oso diferentea. Ba, ez da. Bueno, hauek egin ditugu, horrela. Oizu, oso ondo, guain behitu, hau bi guelta emango jo, beti txokolatia urtutzea, baino erdilan gehi urtutzea beti inbentza jo, bi guelta eman, eta guain, a ber, azkenengo guelta emango jo, hemen mikrounia, jarriko ditu beste 30 segundu, martxan, eta oso ondo, guain, kenduko izuet hemen da onkoipe behiro hau, kenduko dugu azukroie bai, eta, azu bai eta horpun guztiak azu pixka pasat azukre hau kendu. Bale. Eta guain ikuste ja txokolatezkoa preste dukiko ditutela, zuk bainatzen azteko. Ingo deuna da, hau jarriko ditugu hemen, bale? Hau hemen txea. Hau hemen txea. Eta, a ber, igual, a ber, hori da, urtu zaigo txokolatia, igual taman goski hau, eta hemen, bain behitu esan dizutena, gu pastelero kaskarri biltzeko, eskuak inibiltzeka, rarrarrarrarrarrarrarra. Baina, behitu nahazu, bi pintxo sartu, horrela eman, gero heldu, lasai, baten du, bestiak endu, eta hola jarri. Jartze zunean kostezu txokolatia nola gaitza. Pixak golpek eman. Eta ja lixo gelditzea, bale? Hemen zure palillok, hemen txokolatek, eta ekin. Horre azukria pulamentu egin jarri osu, eh? Bai, onna. Onna. Bestela bizitza guztian, Inasi zu baserritarra izan zea, baserrian bizitzea izan zea, ez da? Baserrian dana. Vale. Eta baserritik bizitzean zure gurasok, zure anaiak, nola, zenbat zinaten etxian? Ama bion ginen. Ama bion zinaten, eh? Bai, ama bion ginen. Zenbat anai arreba? Ba, gurasok eta gu, kendu ezkio, ba, inako zumat, sei bat, sei. Eta,
baserritik bizi zinaten, zertzen neukaten, baratzak, beldiak, ardiak... Guk asko genduke beldiak, eta baratzare bai, eta ardiki bai, baina larek gizona lanak uten zan. Bai, eh? Ego gero torretako hon ikentzitzen lanak, daran artean ikentzien, belarra ondu eta belarra asko sartzen bertzen, animalintzako. Eta gainera eskuz. Lan asko izaten zan, bai, asko. Lan asko, ez da? Belar guztik eskuz, xeragin, gaurko makinaria eta ez zion ordun, ez da? Ez, eskutsi guz, ez zion lanakoik. Ekdan eskuzen berzen zan, da, bueno, hala, jende ere pagin den da, hala arratzen genien. Moldatzen zinaten. Bai, dana batea, hala. Eta danak goi herri alden bizi izan zinaten, itxasoa, itxaso buelta hortan? Goi, oi, haimentxe, haintxe goi, oso altu da gure etxea eta haintxe bizi ginen. Bai, eh? Bai. Oso ondo, bueno, nere amonare, zuekin tako izango, zango txura, egon, zu baino, zautxaltzen du nere amona Pepita, salbatorekua bea. Beno, beno bizi izan? Bea zainen. Bea zainen. Ez bea zaino egizte zatu. Jostu nazan, eta... Abai, eh? Bai, eta han ibiltze zan. Bueno, ikuste zu hemen, eh? Beitu hau nola gehiatu berdun. Ikuste zu, eh? Fina dao, baino nahiko potolo aldi berian, eh? Inbiar deuna da guain, hemen dikan, San Blasak epelian, ateako deu. Eta beitu zingo joan, eh? Hau egola gehiatu joa beitu izango zu. Hau eta hau desberdin jau, de. Trampa pixka dintet. Globo ondilegi jateatzen nahi zitea joan, da vuelta eman diot leno, erdibidian zerola. Horretik gelditu dira pixka desberdin. Garbi guztia zen egin mandioten guelta, eh? Honei, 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 eta honei. Bueno, eta guain, hemen, behitu. A ber, hartuko deu, bildurik gabe hartzen deu, horrela jarri, eta rast, rast, eta sobranteak endu, eta hor utzi. Ikustezu nola pixka zehazen da bere beruagin lau-laua jarrikoa. Ea reindek! Iñaki, bueno. Earra, bueno, hemen txe, ni ingoetena da guain, betu, hauek bukatu betu prestatzia, aukeratu jazu, betu, haber hor platertxe bat ola polita, Iñaki, zuna esuna hartu, eta jarri hor txokolatezko erroskila gainean ja, vale, hau ere bai, uste zuen hola marrak pasatzituten, baino gero bere beruakin bitu fin-fina jartzea, eta garrantzitsua izateare bai, limoi puntua, eh? Batzuk limoi gabitu, baina limoia bere ikutu ematen dio. Bai. Eta batzuk, diatzuk esango, ez diosu bota anisa, txurillai. Truko asko, batzuk txurillai botatze jo eta gio galletai ez, bestia galletai bai eta txurillai ez, batzuk danai bai. Baina, bueno, guk, hola zindu, guztua, bakoitza bere guztua. Bat esan zine ibarreko bat, nola bota jo gaina anisa txurillai, bale, etzi botako, lasai. Eta, horrela zehutzi dugu. Hoi adibes, leheno esan deten bezala, hasieran ez dakit esan deten, San Blasa, leheno beti, ite esan, euneko egun, txerrilan mantekakin. Bai, hori da. Hori beti. Bai, bai, eta, esan, gero, gaur egun, ite hue askok guriñakin, bakarrikan. Baia. Eta nik, bat danoik oso pixkat ite arren, botatzi jo, gurin pixkat eta manteka pixkat. Bitati. Bai, bitati pixkat. Bitati pixkat. Hori da. Eta, bueno, ikus ez hau zefin gelditu dian, hemen ningo deuna da behitu. Hauek, honea. Eta hau txemuz gehiatu zaizu? Bizka da zabaratu da rendik. Bai, oso ondo, bakizu zertako erabiliko eten hau. Nola, urtu bihar deten, berezian, oi, gainean, San Blas jartzeko, baino ingo etena da, oi erabili. Eta hemen, oi erabiltzeko, bedu, papel txoa hartu bihar det. A ber, eh? Hartu bihar det hemen, irukitxo bat moztu. Nia, torre honea. Bale, honekin moldatuko nahizela guztien dut. Eta hemen inberdau kukurutxua. Kukurutxua iteko. Iten diotena da, buelta bat eman. Bi buelta eman. Hirugarrena ebai. Eta hirugarrena gora ekarri. Eta hemen heldu. Eta guain. Hemen txokolate sartuko deu. Eta bueno, nola bukatzen nahiz egun zaiua, ni uste bi margotuko ditut eta listo. A ber.
Eta hemen txegak hau, gaurko txokolateko erroskilak, erroskilak azukrekin, eta San Blasak. Bueno, mila eskerre hemen izate batikan, arrakasta asko jarraitu eukitzen, gu jarraituko zaitugu eta ikusten TikTokian dantzak eta gimnasia eta dana. Vale? Oso ondo. Bueno, eskerrik asko, Joseba. Zuri. Bueno, lagunak, ondo pasa. Eta goxatu, San Blas eguna.